Kodezintasen ploner erabiltzeko erabakian artean dago oso egokia dela webgune eleanitzak egin ahal izateko, eta guk hortan erabiltzen dugu gure webguneen ehuneko handi baten, ezta. Orduan uste dut gure esperientziarekin asko lagundu genkiala erakusten nola egiten den internazionalizazioaren kontua plonen, nola egin itzulpen egokiak, eta baita ere aportatu plonen ikusten ditugun internazionalizazioaren inguruko arazoak konpontzen edo hiei soluzioa ematen. 2020 urtean online izan zen konferentzia, aurten ere horrela izango da. Uste dut formatu horrek ongi funtzionatu duela, eta esango nuke jende gehiago ekarri duela konferentzia ikustera, baina bai, 2022 urtean presentzialki egitea nahi dugu eta jentearekin elkartu eta bertan egon. Plone momentu honetan garapen fase garrantzitsu baten dago, 6. bertsioa prestatzen ari da komunitatea, eta 6. bertsio hori bastante aldaketa nahi handia izango da orain arteko bertsioekiko. Alde batetik fronten deitzen dioguna edo ikusten den atal hori guztiz aldatuko delako, teknologia aldetik, eta Bolt izeneko pakete batekin JavaScript mundura joango delako. Eta bestetik, backend deitzen dioguna, edo atzeko parte horretan, API-a edo REST API-a garrantzia gero eta handiagoa hartzen ari da, alde batetik frontala alimentatzeko, jaten emateko, eta bestetik beste garapen modu batzuk ere aurrera emateko.